Horretak bere, bere txerio. Ez, fine. Ondo, ia, jarraian Euskal Herriko Unibertsitateko irakaslea dan Kepa Pérez Urraza jaunak Euskal Dimentsioaz arituko da. Ja, Kepa, zuk dozu hitza. Egunon. Jaun Andreok, Hezkuntza Saileko goiarduradunak, kargu publikoa, babesleok, lankideok, ongi etorriak, oro har eta bereziki ikasleoi eta orain irakaskide zaitu zedan guztiok. Hemen parteka-marteka ikusten baititut. Bueno, paisai natural paregabe honetan, lamindau haitzak atzean dauzkabularik, gorbea elurtua hor aurretik, itzaldi honetan kurrikulunaz, euskal dimensioaz eta inguruneaz berba egitea tokatu dugu zait. Gai trinkoak, konplexuak dira, ni neuk azterketa sakon eta bukatua baino nahiago dut edo ezinbestekoa egiten zait ideia solte batzuk eta hausnarketarako gogoetarako zenbait konzeptu azaltzea. Neritzaldiak bizati izango ditu, bata teorikoa, abstraktoa, agian aspergarria egin dakizuekena, baina ezinbeste zenbatekoa da, gero bigarren zatia, ni neuk ingurune hurbilaz egin dudan ikerketa ulertua izateko. Ez baita ulertzen, ikerketa eta gero eskolan aplikagarri izan daiteken ingurune hurbiletik jasotako material eta gure aurretikoek izandako esperientzia sozio-historikori kurrikulum batetan txertatzea, baldin eta hezkuntzarloan nagusi diren joera batean edo bestean kokatzen ez baditugu. Ikusi bezala, bizati izango ditu, lehenengo eta behin, hezkuntza soziologia disziplinatik abiatuta, nolabait hezkuntza praktika ulertu alizateko hiru joera aztertuko ditugu, zaugarri nagusienak aipatu, geho kurrikulunaren soziologiaz arituko gara, definizio baten bila edo, eta hirugarren korpus teoriko hori izan ondoren, ea argitzerik dagoen, batere adostasunik ez dagoen, kurrikulunaren euskal dimentsioaz ari garen, edo eta euskal kurrikulunaz ari bagara. Nahiko desberdinduak, batzutan osagarriak, beste batzutan kontrajarriak baitaude. Eta laugarren zatia, lehengo zatia horretan, laugarren puntua, teoria soziokritikoa eta inguruneko kurrikulunaz hitz egingo dut. Bigarrena da, hemen arratian, Severio Aranean, nolait ingurune hori kontutan hartuta, ingurunea ulertuz, gure eskolumiak bizitza aktiboa garatzen duten errealitateaz ulertuta, bueno, eskolan eta beste eduki batzuen artean norbere ingurune hurbileko materialak ere eta landu egin beharko liratekelako. Hasiaz, hezkuntza eremuan joera akademiko desberdinak daude, nolabait ikasteiak ze funtzio betetzen duen hezkuntza eta gizartearen arteko lotura eta edozein irakasleren praktika jarduera ulertu alizateko ikuspegi bat baino gehia dagoz. Bereziki, hemen hiru pentsamendu plataforma argituko dugu eta horien izenak paradigma, joera, jarrera,
Positivista, estrukturalista, funtzionalista, teknokratikoa, transmititzailea, da bestea joera edo jarrera fenomenologikoa, interpretatzailea, linguistiko, humanista, aktiboa ere deitua, eta hirugarrenez joera edo pentsamentu plataforma soziokritikoa, kritiko dialektikoa, sozioezitzailea, gehien bat alemaneko Frankfurt eskolako teorizaziotik datorrena. Kuadro horretan, lauki horretan, hiru joerak ikusiko ditugu, eta ezkerreko zutabean sei bat ezaugarri, nolabait geure burua kokatu ahal izateko. Ez. Bai, hor dauzkagu berzitasunak, ezagutzaren izaera, ezagutza, zientzia, konozimentua, informazioa, jakintza, zelan ulertu, interpretatu egiten dugun, zein da hezkuntzaren funtzioa, esplizitua eta implizitua, ikaslei begira, zelako jarrera, gure hezkuntza hartzen duen persona horrek, zelako guk geuke zelako hurbilketa daukagun beraren ganako, kurrikulumaren ardatzak, kultura erreferentzia zabalagoak, eta gero ingurune hurbilarekiko lotura. Azken bagara, eta labur esan beharra izango dut, paradigma positivistan, nolabait naturzintzian ere edupean dagoena, ezagutza hortik sortzen dan zientzia, hortik sortzen dan informazioa, jakintza objektibotzat jo egiten dugu, neurgarri egin daiteke, zatikagarria, tomizatua egiten dugu. Nolabait hori ondo dago naturzientzia esparruan erabiltzea, problema dator naturan eta natur zientzia esparruko ezagumentua nolabait eskuratzeko erabiltzen diran metodoak, ikerketa motak eta bar, giza zientzien esparruan erabiltzen dugunean. Eta batez be, hezkuntzarloa giza zientzia esparruan kokaturiko disiplina dugu. Paradigma edo joera kulturalistan, aktiboan, nolabait ezagutza, konozimientoa, ezagumentua, modu askotara esan baitake, zientzia objektiboa da. Aldiz, ikuspegi honetan, ezagutza ez da objektiboa, subjektiboa baino. Guk errealitateaz, mundu sozialaz egiten dugun irakurketa, egiten dugun interpretazioaren araberako esan nahiak, eta informazioak eta jakintzak sortuz gatoz. Orduan, hemen fenomenologian oinarritua dago, eta hirugarren ikuspegia hezkuntza soziokritiko horretan bitarteko bat da. Ezagutza eta zientzia objektiboa alde batetik bada eta subjektiboa bestetik, hau da, dialektikoa, bata eta bestearen arteko erlazioan, harremanetan landu, eraikiz, datorrena. Alde batetik egia da ezagutza objektibo batzuk badirela, baina horiek interpretatu egiten ditugu baldintza soziokultural historiko jakin batzuen arabera. Hori horrela hartutik, kurrikuluna haren arruan ikuspegi batek edo besteak dituen ondorioak eta egon daitezken erabakiak oso desberdinak izango dira. Hemen, labur, ikuspegi positivistan, gehienok ikuspegi honetan esiak izan gara, eredu hau nagusia da gizarte kapitalistan eta neoliberalean, irakaslearen jarduera batez be edukien transmisioara mugatu eginda. Ezagutza objektiboa denez, bardin erabildeteke Sebastopolen zein Saratamon, orduan neutrala, aseptikoa da danuntzako baliagarria. Ezin da inolaz ere ingurune hurbil jakin batez lotu. Eta funtzio implizitua ordenu sozial erreproduzitzailea. Azken batez, injustizian, zapalkuntzan, oinarritutako gizarte batetan bizi garen ezgero, horren ordenu, konfigurazio politiko, kultural, ekonomiko horren mantenuan, erreproduzioan gabiltza. Bigarren ikuspegian,
bigarren eguzkipeian nolait zientzia ezagumentua erabili egiten da norbanakoak estatu sozialean gorantzako bidea eta hobekuntza personal lez. Eta ulertu egiten da gizartearen hobekuntza, gizartearen aldaketa beti etorriko dela geroz eta hezkuntza maila hobeagoa daukagun neurrian. Gizartearen aldaketa suposatzen da hezkuntza aldaketaren kalitatea geroz eta handiago izanaren ondorioa dela. Eta hirugarrenean interpretazio munduan gabiltzanez gero esan nahi edo significatu personal eta sozialak izan beharko luketen lorpena logroak eskuratu egin beharko genituzke eta injustiziaren aurkako jarrera garbia eduki behar dugu. Orduan, hobekuntza soziala ulertu egiten da bi konpromisuren bitartez. Bata, ingurunearekiko mikroaldaketa, lekuan eta tokian tokiko ingurunearen aldaketan aleginak eginez, eta gero gizarte globalaz egituren aldaketa, sistemen aldaketa. Ikaslegoaz ikuskera norbanakoa hartu egiten da indibidualez, hartzaile eta pasiboa, eta probak gaindituz, azterketak gaindituz gero hezkuntza sisteman gorantzadoa karrera akademikoan, gero hezkuntza lan merkatura pasatu alizateko. Bigarren paradigman ordea bestekin erlazioan dagoen persona hartu egiten da ikaslea, ez da norbera, ez da bakarra, aktibo eta partartzailea da, denei zuzendu egiten zaie, hor ikuspegi horren barruan ematen dan irakaskuntza, baina jatorrizko desberdintzapenak, desigualdadeak ezin ditu konpondu. Eta hirugarren joeran, ingurune sozialean kokatutako persona da. Ez da bakarra, ez da personen arteko utza, baizik eta gu personok ingurune sozial, ekonomiko, politiko jakin batetan bizi gara. Eta pentsatzen da, hortik abiatu egiten dan, landu egiten dan norabidea, persona horrek, ikasle horrek ardura berezia duela, konpromisoa duela ikasteko, zientziaz jabetzeko, eta bar. Guztiei zuzendua dago, eta bereziki baztertu inganako arretaz. Kurrikulun erdatzak, hemen suposatu da jakintza, ezagutza, zientzia unibertsal bat badagola, eta materiaz, disziplinaz, asignaturaz, deitu nahi duzu moduan, diferentziazio oso zurruna izaten da. Ikuspegi, bigarren ikuspegi fenomenologikoan edo kulturalistan edo aktiboan jakintza akademikoa beste onartu egiten du behiz formulazio bat ingurunearekin lotua dagoena. Eta hirugarrenean ikasketa prozesua eta ezagutza bera ere interpretazio personal sozialen bitartez bitartekatu egiten da. Guk munduaz, bizitza sozialaz, errealitateaz dugun ikuspegia, interpretazioa egiten dugun irakurketa nahita nahiez bizigaren egituren bitartez baldintzatua, konformatua edo bitartekatua dago bederen. Kultura errealitatea bakarra da, sozialki, bereziki, kultura mineratzailearen, dominatzailearen, dominatzailearekin identifikatu egiten dena. Gero, sakonago ikusiko dugu hauek, eta agian lotu egin daiteke, Mugertza jaunak, Europar dimensioarekin esan dituen gauza batzurekin. Bigarren ikuspegian, ikuspegi aktibo horretan, diferentzia kulturalak onartu egiten dira, eta hirugarren ikuspegian, kritiko soziodialektiko horretan, kultura erreal, desberdinak, klase, nazio, genero, orientazio sexuala, badagor beste bat adinari dagokiona, sexismo, racismoa egon daitekeen moduan, fletxa irakasleak, edismoa ere jarri egiten du, edismoa nolait adin batetik gorakoen jakintza, hirugarren adinekoen jakintza informazio hori baztertu egiten dugula. Azken batez, ikuspegi honetan herri kulturak, herrixeak ere kontutan hartu egiten dira. Eta azkenik amaitzeko eskola eta ingurunen arteko lotura egi dagokionez, eskola eta ingurunea lehen paradigman erabat erabateko zatiketa dago, banaketa dago. Ingurunea aipatzen dugunean, batez be, aurrek, aur baztertuenak, batzeratuenek, izan ditzaketen hezkuntza oztopoen aurrean, errudun jo egiten dugu ingurunea. Gabezi, ekonomikoa, kulturalak, egon daitezkelako. Baina ez dela, erabateko banaketa dago. Bigarren ikuspegian, ingurunea hartu egiten da, beste
ezagutza objetu lez, beste estudio lez, klima, aiziak, eta bar, erabiltzen ditugun neurrian, bueno, ba, ikus dezagun errotak, olak, torre bat, ermitak, edo dan alakoa. Ikuspegi honetan, eskola eta gizartaren arteko banaketa, hori ez da kuestionatu egiten, eta nuzbeinkako erlazioa harremana eman egiten da. Eta gero azkenik hirugarren paradigman lankidetza kooperazioa ematen da, gitxendik zubiak ere ikitzen alegindu egiten da eskola, ikastegi eta inguruen artean. Jakinik, beti aurretiaz edozin ingurunek, hiri eremuan, zein landa eremuan, bakoitzak bere aukerak eta bere mugak dituela. Joan gaitezen bigarren puntura eta kurrikulunari buruzko definizio batzuk aipatuz hasiko gara. Gehiegin astatu gabe hiru bakarrik kontutan hartuko dugu. Hezkuntza erakunde formalek berariaz apropos diseinaturiko ikasketa esperientziak. Bigarrena, irakaslegoaren jardueraren ondorioz ikasgelan gertatzen den oro. Eta hirugarren bat, gizarte jakin bateko kulturaren hautaketa bat. Nik aurreko biak baztertu gabe, ontzat eman badaitezke, gehiago finkatuko naz eta garatuko dut hirugarren ikuspegi horretatik. Gizarte jakin bateko Euskal Herrian kulturaren, euskal kulturaren altaketa bat eginez. Una selección hecha de la cultura de una determinada sociedad. Azpimarratu nahi dut, definizio hori hain zuzen ere geroko azalpenaren muina delako. Baina horretaz, eta hor oinarriturik badauzkagu beste hezkuntzaren soziologian abiatu eta landu egin dituzten egile batzuk kontutan hartuta, horitariko bakoitzak Eipol, Giru, zein da Silbak, hamar liburutik gora dauka bakoitzak, eta nolabait oinarrizko galderak, hau da aldatu sistema aldatzearen problema, oinarrizko galdera batzuk, kurrikulunari buruz, behin definizio hori hartzen dugunean, zelako loturak dauzkan ingurune horrekin eta zintzuk ondorio etor daitezken hezkuntza alorrera. Zer da kurrikuluna galdetzen dugunean eta erantzungo bagenu ikasi behar den ezagutza, hori erantzun bagenu, sarritan irakaslegoaren kezka nagusiena da, zelan irakatzi. Hau da, zein ikasleen aurrean, zein modu oberenez, atseginenez, bariatuenez, errezetik zailenera, hortaz fijatu egiten gara. Ez dugu, gitxitan, galdetzen zergatik irakatzi eduki hori eta ez beste bat. Hortik hasten da, oinarrizko galdera reflexio horretatik abiatuta, loturak, Eipolek bere ikerketa osoan zehar, lotu egiten du kurrikuluna bai estatua, bai kapitala, bai talde sozialan, horien arteko gatazka, borroka, kontraesaren arteko espazioan, lurraldean aritzen da kurrikuluna. Aurretiaz, Mugertza Jaunak ere esan du, euskal dimentsioari dagokionez, gatazka horren gora beran, hori ere kontutan hartu egin behar dugu. Eta ondorioa da, horren arabera, euskal kurrikuluna gatazka eta kontraesan, eta zer esanik ez, adostasun askoren ondorio ere izanik, galdera batzut, edo ondorio batzutara eramaten gaitu. Ez dagoenez, eskola bat, dibortziatuta dagoenik, inguruneko baldintza eta zapalkuntza eta injustizia horretatik, galdera da, zein eduki justifikatu egiten dugu, bai politikoki eta bai etikoki. Eta galde dezakegu, eta bai akademikoki. Ze eduki, ze hautaketa kultural egiten dugun, eta hori zelan justifikatzen dutu, ditugun, hautaketa horiek, selekzio horiek, Aipolek plantatzen digun moduan. Bueno, galderak hortze daude, ikus dezagun orain, Enric Giruk zer esaten digun. Honek beste sakoneko galdera bat ere egiten digu, eta da ikastegietan etengabe urtez urte irakasten ari gabiltzana noren historia, noren kontaketa, noren narratiba, noren esperientzia da. Hor, hegemonikoa den kurrikulun hautaketa kultural hori norena da. Gero erantzun egin beharko dugu.
berarentzat, girurentzat, kurrikulunak bi dimentsio ditu. Bata etikoa eta bestea politikoa. Politikoaz, aritzerakoan esaten du guretariko bakoitzak mundua, realitate soziala, bizitza soziala irakurri, interpretatu, hortara hurbildu egiten gara enbudu jakin batez, eta hor botere erlazioarekin, kontrol erlazioarekin lotua dago. Eta dimensio etikoa berak planteatu egiten du, nork berak duen genero, arraza, klase, estatu gabeko nazio zapaldu baten kide den neurrian, horren arabera interpretatu egiten dugula mundua. Orduan, diferentziak hor daudelarik, osagarri etikoa hor dagoelarik, diferentzia aberaz tasunlez onartu egin beharko genuke, eta ez beste ikuspegi positivistan eta oraindik ere mehatxutzat jo egiten da, eta guk aldiz diferentziak denon aberastasunerako erabil dezakegu. Azkenik, Da Silva antzerako galderak egiten ditu, zein da irakasi behar den ezagutza, zer da ikasleek ikasi behar dutena, edo hirugarrena, horiek nolabait planteatu bat daude, gizarte jakin baterako zein pertsona mota eziko dugun. Zer nahi dugu, horren dela berren urte ilustrazioak eta modernitatearen ondoren etorri dan persona arrazionala, progresista, zientziaren bitartez, teknikaren bitartez, mundura askatasuna zuren etorriko zeneko hori, eredu ekonomiko neoliberalek eskatzen duten persona kompetitiboa, demokrazia politikoak eskatzen duen persona kritikoa, parte hartzailea, hiritarra, edo movimentu sozialek erbindikatzen duten persona solidarioa, elkarkidetua eta bar. Bueno, ba, horren arabera, loturak, azken batez, guk jakintza esparru zabal batetik, ezagutza handi batetik aukeratu egiten dugu, zati bat selezionatu egiten dugu, eta hori privilegiatu egiten dugu. Horri, ematen diogu sigilu berzi bat, ofizialtzat jotzen dugu, baliozkoa, legitimotzat, baina hori justifikatu beharra dago, modu batez edo bestez. Eta azken batez, zein persona mota nahi dugun, hori lotua dago nahi eta nahi ez, ze persona mota, ze identitate izango duena, ze nortasuna izango duena, ze subjetibotasuna landuko dugun. Hor da gozba, hiru autore hauek kontutan hartuta, plazaratutako ideiak erabilgarriak izango dira eta baliagarriak izango dira abia puntu honetatik urrengo puntura pasatzeko, eta ea bereizterik dagoen kurrikulunaren euskal dimensioa eta euskal kurrikulunaren artean. Euskal kurrikulunaz orain dela urte batzu baino ikerketa teorizazio orokor batzuk egin izan badira ere, ni neuk gaur egun ezagutzen dudan ekarpenik landuena, formulaziorik zenduena, Paulo Itueta soziologaren ekarpenean, saiakeran eta obretan ikusten dut. Nik hemen azalduko dizudana sobera simplifikatua da, baina bat eta bestearen arteko berizketa egiteko baliagarri egingo zaigu. Berak, besteak beste, Hezkuntza, Hizkuntza eta Botere Euskal Herrian liburua, hor mamitzen du, hor ikuspegi global bat, eredu soziologiko bat eskain egiten du, oso trinkoa da liburu hori, gomendatu egiten dizuedana, baina eskuragarriago ere izan dezakezue, eskola guztietan dagoen ikasi 71. Alean euskal kurrikulunari oskolak entzen. Badiozuet, berriro ni neuk hemen erabiliko dudan ditudan ideia konzeptuak hortik hartua daudela. Euskal kurrikulun dimensioa zutabe batetan daukagu, euskal kurrikuluna bestean, definizio baten bila, ezaugarri edo berezitasun batzuk, bat eta bestearena, kurrikulunaren muina zertan datzan, teoria kritikotik lehen aipatuta arrotu dugun ideia horretatik ea zer dugun edo zer irakurketa egiten dan bataz eta besteaz, interesa eta funtzioa eta gero antzerako ideia batzuk ere badauzkagu. Definizioaren arabera, LOSEK finkatua duen kurrikulun espainialari, hori sustantibo izanik, euskal dimensioa, euskal kurrikuluna, adjetiboa, ezarri, gehitu, gehigarri lez,
jarri egiten dugu. Jakinik, LOCSEK berak, kurrikulumaren atal osoan, atribuzioaren eremuan, ehuneko 45 bere eskutan dagoela. Hori da, hala, oraingoz ez den arren, bere osotasunean euskalduna izatea helburu duena. Ezaugarriak bata eta bestearen nahi, kurrikulum zentral hori kultura unibertsalzat, neutralzat, objetibozat, arrazionalzat, ofizialzat, pluralista, baliogarria, legitimozat, onartzen dena da. Eta ez dut esaten euskal dimensioa defendatzen dutenen artean, baina bai, kurrikulum zentralaren alde dauden askok, bueno, azken batez, euskal kurrikulum osatzen duen hori lokala izango litzateke, eskluyentea, pentsa dezagun, Carlos Urquijok, Euskal Herria itzaz, erabilitako adibidea besterik ez genuke. Ezaugarriak, euskal kurrikulunean, iztuetarentzat, Euskal Herria duen egitorik horik, funtziorik eginkizun duen lan handiena eta zailena, berizkuntza eta kultura sendotu eta ziurtatzea da. Lehenik, etxeko altxorra, landu, ziurtatu, eta gero kanpokoaz aberasten dugu. Eta ikusi egiten du tokian, tokiko historian finkatua izan behar dela. Kurrikularen muina batean identitate gehigarriak nabarmentzen dira euskal eta erdal, frantses espainola, frantses euskalduna edo espainiar euskalduna, identitate pluralak, baina sakonean identitate espainiarra dago eta kultura espainiarra goraldu egiten da. Bestean, euskal kurrikulumetik narratiba konkistatzailea eta erdal identitate hegemonikoa hori kuestionatzen, zalantzan eta desafiatzen hasia dago geure artean. Multikulturala ere onartu egiten da, baina norbere kultura egoera minorizatuan egonik baztertu gabe. Eta hiru elementu funtsezkotzat jo egiten ditu euskal kurrikuluma osatze garaian. Euskara, euskal kultura eta lurraldetasuna. Teoria kritikotik lehen komentatu dugun Eipol, Giru, hori autori horiek kontutan hartuta, estatu nazioa egituraz baliaturik dominatzailea eta asimilatzailea da. Kurrikulum inposatua, izango genuke kurrikuluna, kurrikulum atal zentrala dana, eta teoria kritikotik Paulok beri deskitan osagarri etikoa, justizian oinarritua, defendatu egiten du, balore etikoetan oinarritua, askatzailea eta eraldatzailea. Interes eta funtzioa, azken batez, ikuspegi positibistan oinarrituta, egungo ordenoa, egungo markoa, erreproduzia litzateke, eta menerapen, dominazio, mozorrotuan jarraitzea. Bestetik, euskal dimensioak eta teoria kritikotik abiatzen da itu eta irakaslea, baztertuen, zapalduen, gutiengoen kurrikuluna, eta herri kulturak egoera minorizatutik ateratzea. Badagoz, kurrikulumaren euskal dimensioarekin lotuta beste hiru ideia. Bata, elebitasunen aldeko diskursoa eta hizkuntza politikaren alde egiten dutenak. Beste bata, erdal kulturek nolabait gure artean leku bat badute eta euskal kulturaren zati dira, aberastu egiten dura, egiten dute, eta hirugarrena identitate partekatuak. Itutaren teorizazioan dio, bueno, hiru fenomeno hauek soilik estaturik ez duten nazio menperatuetan ematen dela. Frantzian, Alemanian, Espainian horrelakorik ez da planteatu ere egiten. Estatua batetik elebakarra delako. Hizkuntza baten aldeko apustua egiten duelako. Espainiarrek oso garbi dute eta frantziarrek ere gauza bera zer dan erdal kultura eta zer dan euskal kultura. Nahasketak, kontrasenak geure artean sortzen dira. Egoera minorizatuan, bizigaren nazio zapaldu baten kideoen artean. Eta identitate parketekatuak ere, gauza bera. Espainol utz sentitu, euskaldun utz sentitu, euskaldun espainol, euskaldun frantses sentitu, horiek nazio minorizatuetan soilik gertatzen dira. Horren aurrean, elanistasuna, baina menpeko hizkuntzaren aurka joan gabe. Kontuz, elianistasuna aberasgarri izan daiteke, baina geurea egoera minorizatua egonik ziurtatu egiten da nurrean.
Bigarren arloan, euskal kultura, euskaraz, pentsatu eta burutu bada, eta gero identitate euskaldunaren atze. Ondorioa, zein da? Kurrikularen euskal dimensioa, ondorioa edo geroari begira, estatu nazioaren hezkuntza arloko atribuzio konpartituetan segitzea. Jakin badakizue, hezkuntza atala, materia konpartitua dela. Estatuak beretzat, gordeak dauzka, hezkuntza arloko atribuziorik zenduenak, garrantzizkoenak. Hezkuntza sistemaren tainuketa, gutxiengo irakaspenak esartzeko eskubidea, titulak homologatzeko, baliaukidetzeko, esartzeko, baldintzak esartzea, goi mailako inspezioa, egun hauetan mengo eskoletan dabilen organo politiko hori, batetik, edo egungo egoera minorizatuari eustea. Aldiz, euskal kurrikulunak euskal hezkuntza sistema nazionalean, euskal hezkuntza sistema propioan pentsatzea suposatzen du, eta horretarako euskal estatua edo antzerako boterea duen egitura politiko batetan pentsatzea litzateke. Usteot honekin, nahiko garbi ideia mailan ez dago bukatua eta urzten dugu. Gure artean, esate baterako, berari asko euskal kurrikuluna, kurrikulunaren euskal dimensioa, ikerketa batzuk, reflexio batzuk, eztabaida batzuk, horti duaz, Ibaetako fakultatean esatarako Xabier Garagorri, zen hezkuntza sailaren barruan, eztabaida batzuk, talde eztabaidak, aberasgarriak erabat direnak, euskal dimensioa kurrikulunean. Aldiz, euskal kurrikulunaren bidean, beste ikerketa batzuk, beste lerro batzuk zabaldu izan dira, eta ituetaren aritik, beste batzuk duaz, Begoña Bilbaoren kurrikuluna eta kultura Euskal Herrian liburua, eta Carmen Pérez Urrazaren kurrikuluna eta testu liburua Euskal Herrian. Beste bat bidean dago, Gurutze Eskurdiarena, identitatea eta ingurunea kurrikulunean. Horrekin, amaituta, joan gaitezen pizkatxo bat, bigarren zatean sartu baino lehenago, nolabaiteko berizketa bat egitera, hiri eremuan eta landa eremuan kurrikulunari begira baduelako zerikusia. Hor, biztanlegoari dagokionez pare bat datu, lurralde plangintza eta behar izanak nola aztertu egiten den baten eta bestean, kultura... Ordu erdi bete dut, eta ez nazartu. Bueno, hor, aurkeztu ingo dizuet, labur, azken batez, testu liburuetan, labur esan da, hiri eremua, eren bizitza modernoa, kosmopolita, hori nagusi ditu egiten da, eta aldiz, landa eremuari buruzko bai ikonografian eta bai testuetan ikusten da idilikoa, bukolikoa, inolaz kontutan hartzen ez dana baserritarren esfortzuak, nekazaritza berak sufritzen duen krisialdi handia eta bar. Horren aurrean, badauka kurrikulunak zer landu, zer atera, eta jarrera etiko batetik ere egoera zapalduan nekazal ingurunea desberdintzapen erlazioetan dago iriarekiko. Ez nahi sartuko gehiago, erabat distorsionaturik agertzen dalako baserritarren bizitza, eta bai esan badauzkala nekazal eremuak abantail batzuk, aukera batzuk, ondare natural, historiko eta artistiko osoa beratza, ikasgeletan arazo bitxeago dago, familiarekiko hurbiltasun handiagoa dugularik. Bigarren zatian sartu egiten gara, eta zein da nik darabildan ikerketaren nondik norakoa. Egin izan dudana, bi bide. Ez dut hemen kontutan hartzen, eta eskoletan landu egiten diren, ahoz jasotako guk kultura beratz dugularik, euskal kulturan, kopragintza, leyendak, mitok eta bar, nik soilik batetik erakunde publiko batzuetan gordea dagoen arxiboen fondo dokumentu horiek kontutan hartu egin ditut, eta horiek elkar ulertu alizateko batetik bide edo protokolo notariala deitutakoa da, eta beste bat bide judiziala. Protokolo notariala da bi personen artean egiten duguna adosketa eskribo baten aurrean.
saldu, erosi, eskondu egiten gara, portatu egiten dugu bakoitzak esati bat, obra bat egin behar dizut, testamentu bat egin behar badut nori usten dio dan baserria, aita da ama hil zen bada, zen alaben eskubideak interesak zeinduak egon behar dira, orduan ondasunen, etxeko ondasunen lerrokapena inventario egiten da, hainbat, dauzkagu, pasatu egin behar dugu, testamentu eta eskuntzak, ondasunen lerrokapena, lanbideako ikasketa kontratuak, ni errementaritza ikasi nahi bat dut, maizu den batekin, laurtetarako, doan adalakoa, hori dana itzar iratzirik agertzen da, salerosketa operazioak, admeteriak, diru zentzuak, baserri guztietan, diru kredituak eskatu egin dira, bazken batez, seme alabak, kanpora eskuntzeko, eta bar. Nun aurkitzen dira, norbere herriko udaletxetan, udaletxe batzuk pasatu egin dute Bizkaiko Foru Aldundira eta beste batzuk estatuaren menpe dagoz Bilbon bertan, baina Bizkaiko protokolo atxibu historikoa deitzen da horretan. Bai, baina ziro eta ordu loren batean ezin dut, bideak ezin ditut egin, bai, ulertzen dut, ulertzen dut. Bide judiziala, beste bat da, aurreko kontratua adostutako, itzartutako klausulan bat edo horren interpretazioaz ados ez egonik, persona batek edo besteak auzitara jo egiten du, gatazka planteatu egiten du, pleito edo dena dalako. Hori da, azken batez, bide judiziala. Adosketarik ez dago, eta orduan hor badagoz zeuden historikoki instantzia desberdinak, bazan norbere herriko alkatea, beste bata Bizkaiko korregimendua, Bilbo mailan, eta hirugarren norbait bietariko bat aurretiko alkate epailearen ebazpenarekin ados ez egona beste instantzia batzutara jotzen zen. Azkenengo instantzia Baioliteko Real Txantilleria de Bizkaia da. Norbait ikusi ahal izateko hemen dauzkagu, baizeta baterako jaso ditudan Bizkaian bertan, korregimentuan urte zurte, 1926, 1949 arte, hauzi itzaileak, hauzi peratuak, zertaz, hemen baserriak hainbat datu agertu egiten dira. Baiadolizeko txantzilerian gauza bera, arxibos beteri dago, gure herritako informazio ikaragarria da, hemen Bizkaia zala Bizkaia ez da ondo ikusten, aurrera jo behar dugu. Eta, nola bete esan, eskribauen artean, Zeberioko eskribauak, hazi, ikusten baduzu hemen, mendez-mende, 16, 17, 18, urte-zurte, eskribau desberdinak, eta bar, 6.000 eta piku fitxatera ditut, Nerbioiko eskribauak, eta Arratiako eskribauak, batez be, 19. mendean, Arrati herriko hainbat datu, jasoak daude hor, 1.000 eta berren. Danetara, 8.000 eta 500 fitxa egin ditut, esan dokumento guztiak gazteleraz daudela, eta hauziak 500 bat. Badakit gure herrietaz, badagola monografia idatziak, Gorbei inguruko eta Arratiako leiendak eta bar, Arratiare oso aberatza dela kopla sisteman, eta nien neuk dokumentazio guzti horretatik kontutan hartuta hezkuntzarako atal batzu jarri egin ditut eta parean ezagutzariak. Ertarotik gaurdaino auzo eta baserrin iraupena, historia eta zuzenbideagaz lotua dagoena, toponimia eta ekonomia, 1000 eta piku toponimo desberdin aurkitu egin dira dokumentazio horretan. Zepena hau, ez duzula ikusten, hizkuntzan, auzoen zarri bilalde historiko didaktikoak, lanbide zarren eragina gaur egun, gaurko hainbat lanbide hortik eratorriak baitaude, teknologia, etnografia, elkarrikidetza zareak historian eta egun, zarritan balio esaz aritzen garelarik, eta beti hiri gunetik eta sarritan gure artetik ere bai beti pentsatu izan dugu baserritarra persona isolatua, itxia, mesfidatia, individualista dela. Hemen gustatuko litzaidake frogatzea erabat kontrakoa dela. Persona ospetsuak, biografia, geografia, ondari hidraulikoa, teknologia, ekonomia, auzi judizial entzutetsuak, eskualdeko kortabasoak, eta bestelako gai, izen daitezke 10, zein izen daitezke 30, askotarako ematen duelako gure herrietan, artxiboetan gordea dagoen dokumentazio idatzi horrek eta. Nolait,
Zendi iraupenari buruz, norbaitek interesa balu, Zebreko baserri desberdinak hau arailtza da, horko baserri bakoitzaren historia jarraitua eginda, lauren urtetekona. Hemen, gezala auzoaren historia laburtu egiten dizue, bertako bainoitzea, errota, baserriaren famili, baserrian bizi izan da, famili horren nondekin orakoak, idatzi irik, lauren urtetekona. Hemen dauzkazue, Zebreko mapa batetan agertzen diren baserri desberdinak, bakoitzak bere izena duelarik, eta horretarako bigarren arlora pasatzen gara, toponimia, mugarrizketa, herri bakoitzak badauka udalerri jakin bat, izenez betea, oikonimia. Oikonimia ez nastatzeko, toponimia da lekuen izenen estudioa, oikonimia da baserrien izenen azterketa eta estudioa. Herri lurrak hor daukagu, eta zerrendaketa oso bat egin dut, 1000 eta piku izen ipiniaz. Hemen, ikusten dugu esate baterako, auzo desberdinak, landarea sakonean izorrek landare bat baduka, espazioa, barren, goikotxea, izen bat, industria edo lanbidean, kristautasuna objektuak besterik, eta olako zerrenda pilo bat agertzen da, ikusten dugu Uriondo, Arana, Aran, Ereño, Goti, zapateria, lanbidearekin lotua, eta bar. Herri lurrak, hau da 1981-eko dokumentu bat, ezin dizuet, baina hor, behian dauzkazue horren transkrizioa, mendi izenez josia dagoena. Eta, nolabait toponimoa, hasi abecedarioan, 1000 eta piku, hemen datuak noiz agertzen da lehenen da biziz, eta bar. Aurrera joko dugu, errementaritzarena ez dizuet ia ezertzure esango, azken batez ikus dezakezuelako errementaritza Zeberio Aranean gida historiko didaktikoa, hor landu egiten da tal historiko bat, aizkora gintza, arrantza gintza, ferratzaileen lana, eta bar, ez arlo didaktikoa, natur zientzia, matematika, giza zientzian, eta bar. Bost minuto. Bueno, personaiak, esate baterako, personaiak, Miguel Unamuno, nolabait kultura universalaren eredutzat jo zabaldu, eta landu izanaren eredutzat jotzen dugularik, esan, Zeberion baserri biren jobea izan zala, eta berak idatzitako bi, besteak beste, bi liburu hauen artean, Zeberiori buruzko aipamen ugari egiten ditu. Egiten ditu, bertan ere, ingurun horbiletik hasita, hemen ikusten dugu, bera ere aritu zen udaletxean Miguel de Unamuno jugo, bere abizena topatzen zautuela ikusten duzu, Zubibarria, Areiltza, eta horrez gain, hemen gauza faltaztu zait. Bai, atzerantza, beste lehen nago bat ere pozik. Bai, minutu baino ez? Bai. Elkarkidetza, lehen komentatu izan dut. Denok ezagutzen dugu auzolan, lorra, ordea, eta baserri mailan bertako premia, giza premia erantzuteko, jentea batzen, elkarkidetzen eta elkarri laguntzen jakin izan duela. Hemen jarri izan ditut batzuk. Karabia ermita egiteko, auzolanean egiten zen, ganadu ermandadeak ere, hor liburu batzuk badagoz, ermandad del barrio de Uriondo, ermandad, jasoa daudenak, hau da, hildakoen alde seguro bat, Sociedad Mutua, Santa Cruz, para responder a los gastos de fallecimiento. Oraindik bizirik dagoena, hor ikusten da, norbera hiltzen danean, ba, jentea pagatzen, hainbat herritan bizirik dagoz. Hau, erakutsi gabe, noa? Baserri batetan aurkituriko liburu bata, eta da etxe erreak etxe bat, baserri bat errez gero, horren inguruan elkarte bat sortu zen, estatutu desberdinak eta inskrizio desberdinak. Hau baserri baten egon da. Estatutuak, interesatzen zait, bi hemen, para indemnizarse mutuamente los daños, elkarrikeko laguntza, edo, para, en casos de incendios, indemnizarse recíprocamente, elkarkidetza erabat nabari agertzen da. Ez dut sartuko hau,
Honetan bai, kuadro honetan ez dakit ikusterik daukazuen, noiz, arazoa berri zana, ze sortzen dan urtea, emaitza, partide kopuruak, biziri dagoen, ez dagoen, ia amabost, elkarkidetza sare, asoziazio hori, daukagularik, ez naiz, esaten diaten mostu egin behar duela. Gauza praktikoa hua, baina ezin, honekin, zutearo, bizirik dagoen oraindik, zutearo da, etxerren aldeko aseguru hori. Hizkuntza lantzeko, naturzientzia lantzeko, helburua edukia hemen zen materiala bildezak egun. Adierazpena egiteko, atal praktikoak ere baditu. Zoratu teurten dabe, itzintzalia beha ez toz behuren dobilen, eh? Bueno, gero, galestarrei aparteko saioa ema ingo diogu. Bueno, hausiak, aurrera, aurrera, eta hau esan gabe ezin eiteke joan. Zer da kortabazoa? Kortabazoa da, hemen inguruan, mugarri, austarri deitzen den, piedra zenizal inguruan, lurralde, borobil bat, bai, austarria dagoena, eta horrelakoak, berreundapiku topatu ditut, Gorbea inguru, Dima, Arrati osoa, eta Ganeko gorta bitartean. Nolabait, sasoi batean. Eta hau ere esan beharra dago, ikasi genuen, adin bat, daukagunok, larraldaketa zegoela Leondik Extremadurako lekuetara, hori goratuko duzu, eh? Inoiz ez ziguten esan, Nafarroan bertan, Pirineetatik Bardetara badagoela, eta gure artean ere badagoela. Ba, hau da, Txantzileriako arxiboan ikusi Galdakao, Orozko, Dime, Areatza, Artea, Igorre, hor zeintzuk pleitu egon izan diren. Hemen dauzkagu batzuk, begiratu, Barazar bidea, Barazar gaina, Undurraga, Saldropo inguruan, hau Otxandierako bidea, ikus dezagun, Barazarko zuzengunea, Otxandierako bidea, ikus ezazue, sateliten baten bitartez, zenba dauden, bai? Horreta zer? Ba, matematikan, radio, zirkunferentzia, edadura, poligonoa, otogonoa, ikusten badugu zean eriko txomingorta agian hemen egon daiteke, aurrelako bat daukate 8 zatitan, gaztaiak, porziotan, zatikeak irakasteko baliagarri izan daiteke. Eta amaitzeko, ja, ez dut amaitzeko, bueno, gitzindik gonbidatuz, badagoela. Bueno, hortzi utziko dugu, besterik gabe amaitzeko esan, aukeraketa, kulturaren aukeraketa bat selezio horretan oinarrituta, guk gure ingurune hurbilean badugula, badugula nahiko material kurrikular, eta ikerketa hau bera ez, baina kurrikuluna aplikatzeko bere muga batzuk ere baditu, azken batez Zeberio hori buruz bakarrik egin dut, Arratziako beste batzuk egin beharko lirateke, eta ez bakarrik herri txikiak, Bilbo eta Zornotza eta herri handietan esartu beharko ginateke, bestetik beste muga bata nekazal esparru batetaz ari garela, iraganeko mundu batetaz, hori jaso egin behar dugu, baina horren bezain garrantzizkoa da, egungo antropologia euskaldunak, euskal kultura segiten dituen ekarpenak. Hau ez da irakasle baten lana, jente askorena, amaitu, ondo dagoela gure seme alabez eta gure ikasleen etorkizunaz eta geroaz arduratzea eta hor zuzen jokatzea, baina horrek ez du esan nahi inolaz ere gure itit eta mamaz aztu behar dugunik. Besterik ez da, eskerrik asko. Gure behar bat aiki. Aber. Urrengo saioa 11:05 hasiko da, hementxe bertan, gogorat. Urrengo saioa 11:05 hasiko dela hementxe bertan, bai? Gogoratu, balorazioko orriak entrego behar duzu zela maiganean, hor dagoen kaja batean itxi behar.